Bueno, Sakamantekaz thriller bat da, drama bateko elementu batzuekin, baina thrillerra. Eta, bueno, Antonio de la Torre, Patricia López Arnaiz eta Jose Bengoetxea dira aktore nagusiak, protagonistak. Eta gaur, garrastatzun gaude, taberna bat behar genuen, eta taberna aurkitu nuen hemen, aukera eder bat. Eta justo tabernaren ondoan, ermita. Eta gaur ermitan oso sekuentzia zail bat grabatzen ari gara. Pelikula honetan ezaugarririk berezienetako bat da erabiltzen dugun euskeraz. Arabako euskera berreskuratu edo berreskuratu baino hori biligia hor daukagun euskararen polizia, sortzailea. Beraz, teknikaria, euskal teknikaria eta arekin aritu gara egokitzen, ez? Bizkaiera eta Arabako ezaugarri batzuk dituen hizkuntza horrekin uztartuz, ez? Emaitzarekin joatuta. Ni honi emozionatu egiten naiz, horretaz hitz egin behar badut, ze esperientzia izaten ari da. Benetan oso aberatsa. Pelikula honen zuzendaria, David Pérez Añudo, maisua da eta magoa esango nuke. Oso erresa da berarekin lan egitea, beti jolasten ari gara eta zeozer ateratzeko, bizia den zeozer ateratzeko derrigor jolasa hor egon behar du. Beti goaz artean eta antzerkian, zinean, beti gabiltza produkzioaren eta denboren eta diruen arabera, eta hori ere hemen badago, baina badago espazioa lan egiteko gustora.